kuadrillan hemen segidurak ere badauzkaztu jarraitzaileak, baina lortxatu kendia. Zorionez gure ikusten. Hoxe.
Egun honen zain pasa ditugu, makina bat hilabete, ta iragarpenek ala zioten, eta guztiz dira bete. Euriarekin pasa litezke, Antion makinaneke, gaurko egunez hemen Antion aterpea ez dago merke. Egia da bai, euriarekin aukera asko dira galtzen, baina guk hemen jarraitzen dugu Antio gora azaltzen. Egunai eutsi behar diogu, ari naiz ni konturatzen. Euriai ezin diogu utzi egun handi hau hondatzen. Gaurko egunez jaikitzen gera, gure oetan alai. Eguzkialen eskatu bedegu, ezken duen euririk nahi. Baino alare trabarik traba, denok egingo degu jai. Ta gaurko hontan gainera egon behar degu guk festaz plai. Naizta euriak gaur zipriztindu, gure festa sesioa, batzurentzako baiez bihurtu, gaurkoa okasioa. Negoziotako izaten duten ikuspegi bisioa, aterki saltzen egongo da gaur Kristoren negozioa.